Gaurkoan, Burlatako gaztetxeko asamblea osatzen dugun hainbat talde eta norbanako elkartu gara gaztetxaren berehalako desalojo arriskuaren berri emateko. Era berean, EH Bilduk, Geroabaik eta Zurekin Aldatuzek osatutako gobernu taldeak egoeraren gainean duen ardura seinalatu nahi dugu. Izan ere, ez dute prestutasunik izan udalaren eta gaztetxeko asanbladen arteko elkarrizketa emankorra izan dadin. Eta ondorioz, alternatibarik gabeko desalojoa da gaztetxearen auziari eskaintzen dioten irtenbide bakarra. Behin baino gehiagotan helarazi dugun moduan, Burlatako udalak Arge Baiaren inguruetan Nogalera 2025 proiektua gauzatzeko asmoa dauka urrengo urtean. Horren berri izan genuen unetik, negoziaziorako prestutasuna erakutsi dugu une oro gaztetxeko asanbladatik. Proiektuak gaztetxearen biziraupena arriskuan jartzen baitzuen. Hala ere, oztopoak eta blokeoa besterik ez ditugu topatu. Lehenik eta behin, asanbladak maigaineratutako proposamen guztiei ezezko eman die gobernu taldeak. Proposamen horiek eztabaidatzeko tarterik ere eduki gabe. Hain zuzen, gaztetxea udal proiektuan txertatzeari eta Burlatako estelako espazio publikoak erabiltzeari uko egin diete. Horrela, 8 hilabeteren buruan, hasierako puntu berdinean gaude oraindik ere. Gaztetxearen proiektua alternatibarik gabe amaitzera kondenatzen dute. Gainera, prozesu honen zehar haien atzetik ibili bar izan gara. Elkartzeko eskarei entzun gorein baitit askotan eta datak berariaz luzatzen ibili da. Ez hori bakarrik, udalak konpromesua hartu bazuen ere proiektuaren prozesuaren inguruko informazioa gaztetxeko asanbladari helarazteko. Ura ez du bete, eta bestelako bideak bilatu behar izan ditugu proiektuaren inguruko berriak ezagutzeko. Horrela, gaur egun, oraindik ez dakigu noiz ezarri den gaztetxearen eraistea. Hala ere, lanak urtarekin batera hasiko direlarik gaztetxeko asanbladak aurreikusten du urrengo hilabetetan helduko dela gaztetxea usteko agindua. Prozesunetan zehar argi geratu da instituzioek ez dutela inolako interesik antolakuntza independenterako espazioak egon daitezen. Eta bide burokratikoak beste mekanismo bat besterik ez direla horrelako espazioak menderatzeko eta ezagarrazteko. Horregatik, gaztetxeko asanbladetik borroka prozesu bat aurrera eramateko autua egin du. Eta bide ezberdinak aztertuko ditugu Burlatak antolakuntza independenterako espazioak eduki ditzan. Beste behin, gobernu taldeari deia egiten diogu negoziatzeko prestutasun erreala eduki dezan, gu prest gaude eta egoerari irtenbide bat bilatzeko. Hala ere, gaztetxearen aldeko borrokara batzeko deia zabaltzen dugu ere, urrengo hilabetetako deialdi eta mobilizazioetan parte hartuz. Hori baita bide bakarra horrelako espazioen biziraupena bermatu dadin. Hortaz, adi urrengo deialditara. Antolakuntzarako espazioak bermatu. Burlatako gaztetxea defendatu.